gilean eta bi wifi mesh amplifikadore adimendun barne. Martin Ugalde kazetari eta idazle Andoaindarra jaio zela 100 urte bete dira gaur. Euskal Herri osoan utzi zuen usta. Bazter guztietako euskaltzaleentzat egin zuen bere ekarpena. Euskal kazetaritzak izan duen inpaktu handieneko figura poliedrikoa izan zen, obra oparoa eta ekarpen ugari utzi zituena. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Azaroak 11 ditu gaur, osteguna da, eta hasieran estan bezala Martin Ugalde kazetaria jaiosenetik 100 urte bete diren honetan bere ibilbidea bildu du Iker Aginaga lankideak. Gaurko egunez duela 100 urte jaio zen Martin Ugalde Erradre euskal kazetari idazle eta politikaria. Mendeurren ospatu eta Ugalderen figura omentzeko hainbat ekitaldi antolatu izan dira urtean zehar eta gaur ere ugariak izango dira omenaldiak. Jakin fundazioak maiatzean iragarri bezala, idazlearen lan guztiak digitalizatuta aurkeztu ditu eta itzulera baten historia eleberriaren irakurketa jarraitua antolatu dute ostean, Martin Ugalde Kulturparkean, Andoainen. Andoainen bertan jaioa 1921ean, Espainiako Gerra Zibilak zeharo baldintzatutako gaztaroa bizi izan zuen Martinek. Familia erabat zatitu zitzaion eta amarekin jo zuen Frantziara. Hainbat lekutan bizi ostean Andoainera itzuli eta Espainiako armadak soldaduskara eraman zuen Marokora. Hori bukatuta, 1945 inguruan, Diario Basko egunkarirako artikuluak eta herriko kronikak idazten hasi zen. Harik eta 57 urterekin, Karakasera jo zuen arte, familiarekin berriz batzeko. Venezuelako erbestean garatu zuen gehien bere idazle eta kazetari sena. Hainbat argitalpenetan idatzi zuen eta zenbaiten zuzendari izatera heldu zen ere. Erbestean izanagatik euskararekiko erabateko lotura erakutsi zuen ibilbide osoan zehar eta horrek utzi du aztarna gehien Euskal Herrian. Garai hartakoak dira bere lehen literaturlanak, gaztelera zein euskaraz, ipuingintzan gehien bat. Politikan ere parte hartu zuen erbestetik EAJan afiliatu eta ardurako karguak izan da. 20 urte pasatxo Hego Amerikan eman ostean Euskal Herrira itzuli zen 79an. Orduan ere bere jardun politikoari eutsi zion eta idazketan sakondu zuen. Azken garai honetakoak dira Ugaldek idatzetako 4 eleberriak, tartean entzutetsuena, itzulera baten historia. Jada mende bukaeran bere bizitzako ametsetako bat izandakoa bete zuen, Euskaldunon egunkariaren sorreran parte hartuta. Espainiak jazarri zuen konpromiso horrengatik, eta bere osasunak Madrilera deklaratzera joatea ahalbidetuko zion aztertzen ari zela, zendu zen Martin Ugalde, 2004 urtean. Eta bestelako lerroburuen artean gaur ere badago pentsioen erreforma. Izan ere Bruselak baldintza jarri dio Espainiako gobernuari Europako funtsak jaso ahal izateko. Hain zuzen, pentsioak kalkulatzeko kotizazio epea luzatzea. Aiara de Urreta. Bruselak eta Espainiak sinatu dute Europako funtsak jasotzeko pentsioen zenbaketa zabaltzea. Izan ere Bruselak Espainiari exigitu dio luza dezala pentsioak kalkulatzeko erabiltzen den epea, berreskuratze funtsak jasotzen jarraitzeko, eta gobernuak onartu egin du. Erabakitakoa argia da eta zenbaketa aldiaren egokitzapena 2022ko amaierarako ezartzen du. Bart arratzaldean zabaldu dira akordioaren nondik norakoak, bertan ere jasotzen dira gehiegizko kotizazio oinarriak eta pizkanaka gehiegizko pentsioak handitzeko promesa. Era berean Espainiak datozen urteetan bete behar dituen helburuak ere zehazten dira. Baina baldintzak ditu hitzartutakoak hala Espainia eta Brusela bilduko dira 3 hilean behin planaren aurrerapenak aztertzeko zein balantzea egiteko.
Hala jarraipena izango du Espainiaren berreskuratze planak. Europaren baldintzetako bat da herrialdeak funtsak jasotzen jarraitu ahal izateko. Ohikoa da sinatutako kontratua batzordeak estatu kideekin sinatu ohi du funtsak ematen dituen bakoitzean, eta horrela Espainiak 6 hilean behin Europako funtsak jasoko ditu. Beti ere hitzartutakoa betetzen badu, bestela Europako batzordeak bertan bera utziko ditu diru laguntzak. Era berean, Espainiak uste badu helburuak lortuko ez dituela konpromisua hartu du garaiz abisatzeko. Eta testuinguru honetan Euskal Gehiengo Sindikalak mobilizaziora deitu du abenduaren baterako lan, pentsio eta bizi baldintza duenen alde. Beharrezko jo dugula abenduaren batean mobilizazio egun bat deitzea. Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan eta arratzaldean eskualdetan, gure aldarriak defendatzeko. Lan, pentsio eta bizitza baldintza duinen alde. Lan eta pentsio erreformari ezetz esateko eta bizi duin baterako burujabetza aldarrikatzeko. Bitartean, garraiolariek 3 eguneko greba aurreikusi dute abendurako. Gabonen atarian egingo dute lanuztea abenduaren 20an, 21an eta 22an. Urteetan zehar eginiko aldarrikapenei helduko diete. Erregaiaren prezioaren igoerari irtenbidea ematea, garraiolariei zama lana egiteko debekuak kentzea, edota langileei zuzendutako deskantzurako eremu seguruak eraikitzea. Garraiolariek salatu dutenez, kamiolariak lan baldintza krudeletan eta humilagarrietan ari dira lanean. Espainiako gobernuak eta bezeroek jarrera errotik eta premiaz aldatzea eskatu dute. Beste gai batzuei helduta Iruñeko espetxean emakume bat hil dela salatu du salaketa erakundeak. Adierazti duenez, astelehen goizaldean hil zen emakumeen moduluan bertan. Nafarroako gobernuak Iruñeko espetxearen osasun eskumena bere gain hartu eta 2 hilabetera gertatu da ezbeharra. Hala ere, Iruñeko espetxeak ez du guardiarako medikurik egun osoan zehar, eguneko 24 orduetan alegia. Neurri hori guztiz beharrezkoa dela azaldu du salaketa erakundeak, presoen egoera sanitario espezifikoa kontutan hartuz gero. Eta Madrilera begira gaur arratzaldean bozkatuko ditu Madrilgo Kongresuak auzitegi konstituzionaleko magistratu berriak. Tartean Enrique Arnaldo polemikoa dago. Izan ere, Alderdi Popularrak 2 profil polemiko proposatu ditu auzitegi konstituzionalerako. Alde batetik Kontxa Espejel eta bestalde Enrique Arnaldo bera. Espejel Altsasu auziko epaia izan da, Gürtel eta Bárcenas auzitik baztertua eta errefusatua, Alderdi Popularrarekin duen kidetasun ideologikoagatik eta Arnaldok Faesenkin kolaboratu du. Hori horrela, Mertxe Aizpurua Euskal Herria Bilduren bozeramailea kongresuan adierazi du ez dutela parte hartuko bozketa horretan. No es nada nuevo, en realidad. Esta situación en la que la politización de la judicatura, de la justicia, ha estado al orden del día durante años y años y en Euskal Herria conocemos bien las consecuencias de todo esto. No es nuevo, pero en este momento ha quedado más en evidencia, posiblemente porque el Partido Popular, con este planteamiento que ha hecho de una cosa tan evidente, que es evidente para la mayoría de la gente, pues lo que quiere es condicionar de alguna forma todo el panorama político, ¿no? Pero bueno, no es nuevo y efectivamente es un espectáculo bochornoso en el que no vamos a participar. Nazioartean migrazio krisi betean jarraitzen du Poloniak eta Bielorrusiak muga arteko muga horretan krisi diplomatiko eta geopolitikoa ere badago Europar Batasunaren eta Bielorrusiaren artean eta bitartean Polonia eta Lituania harresiak eraikitzen hasi dira hain zuzen migrazioa ekiditzeko asmoz. Mugako harresiak Europako diruarekin finantzatzea defendatu du Europako Kontseiluko presidenteak. Europako Batzordeko presidentea bere aldetik aurka agertu da. Europar Batasunak Bielorrusiari ezarritako zigorrei erantzunez, Alexander Lukashenkoren gobernuak mugak ireki dizkie migratzaileei eta testuinguru horretan geroz eta estatu gehiago uste dute Europar Batasunari dagokiola mugako harresiak ordaintzea. Bien bitartean, Bielorrusia eta Polonia arteko mugan milaka pertsona migratzaile harrapatuta daude oraindik, ez atzera ez aurrera eta gainera azken egunetan 9 pertsona hil dira.
Eta migrazioari buruz ari garela, Feminist Asylum kanpaina abiatu dute Europa mailako hainbat mugimendu, talde, elkarte, alderdi eta sindikatuk. Euskal Herriko emakumeen mundu martxak ere bat egin du eskaerarekin eta herritarrei ere dei egin die berau babestera. Honi buruz gehiago jakiteko, pantailaren beste aldean bat egingo dugu Saloa Ibeas de la Cruzekin. Eguerdion, ongi etorri. Kaixo, eguerdion, eskerrik asko bai. Esan bezala, Feminist Asylum kanpainarekin bat egin du emakumeen Euskal Herriko mundu martxak. Zertan datza zehazki kanpaina honek? Bai, emakumei, neskei eta LGTBIQA plus kolektiboko kidei berezkoak zaizkien asilo arrazoiak benetan aitortu daitezela eta behingo zaien eskubideak errespetatuak izan daitezela du helburu nagusi, ez? Alegia, gobernu ezberdinek beraiek propioki onarturiko legeak bete ditzaztela, eta asilo prozedura horiek garantia guztiekin burutuak izan daitezela. Hain zuzen, Europak berak esaten du ez, asilo prozedura guzti hori eraginkortasunez eta duintasunez bermatzeko derrigortasuna dagoela, baina kasu hauetan horixe hala dela esan daiteke? Ez, inondik inora ere, eta, azken batean ere, kanpaina honen xedea, ez, bere garaian Genebako konbentzioan ezarrita zeuden asilo arrazoien beste batzuk gehitu izan ziren 2011 urtean, eta Europako herrialde guztiek sinatutako Istanbuleko hitzarmenaren bidez, bertan genero arrazoiak eragindako emakumeen kontrako jasarpena eta indarkeria ere kontuan hartu behartzela kokatzen zuen, ez? Beraz esan dezakegu, nazioarteko babese eskubidea izan beharko litzatekela gai hauetan. Gainera horreri gehitu behar zaio 2008tik gizakien salerosketaren aurkako borrokari buruzko hitzarmenean ezarrita dagoela ere Europan derrigorrezkoa dela asilo prozedura duintasunez eta eraginkortasunez bermatzea, baina egia esan da Europako herrialde oso gitxik baten batek betetzen badu ere ez dituztela hartutako konpromiso hauek betetzen eta ez dituzte kontuan izaten genero indarkeriatik loturiko asilo eskaerak inondik inora, ez? Esan ere, agerikoa da, ez, kontuan izan behar dela, emakumeek, neskek eta baita ere LGTBI komunitateko pertsonek, arrisku gehigarri bat dutela, ez soilik gerra egoeran dauden herrialdetatik iesi da biditzatela, baizik eta baita ere, horrekin lotutako arrisku gehigarriak dituztela, eta horiek ere izan daitezkela asiloa edo errefuxiatu estatusa eskatzeko arrazoi legitimo bat, ez? Bai, hori da, ez? Haien kasuan, esan bezala, arrazoi espezifikoak dituzte, jatorriko herrialdeetatik ihes egin eta kasu honetan Europan asilo hori eskatzeko, ez? Azken batean, sexu indarkeria eta indarkeria sexista, batik bat, etxeko indarkeria, sexu esplotazioan, eskontza behartuetan, genitalen mutilazioan oinarritzen diren indarkeri motak, eta gainera honetan ere kokatu behar da, ihes egiten dutenean, erbesterako bide hori hartzen dutenean, indarkeria eta esplotazioaren mehatxuarekin gainera ere topo egiten dutela, ez? Hau esan dezakegu guztiz une oro sistematikoa den zerbait dela, ez? Eta migratzeko bidean, denetik jasan behar izaten dutela, sexu indarkeria trafikatzaien aldetik edo eta errefuxiatu eremuetan sexu eta lan esplotazioa eta pertsonen salerosketak igarotzen dituzten herrialdetatik ere, baita Europan ere, ez? Eta gainera, Europara iristea lortzen dutenek, egokitu gabeko asilo prozedurarekin eta harrera duinik etzaiela ematen, ez? Eta hortaz, kokatu dezakegu, amaigabeko amets gaizto batean aurkitzen direla pertsona hauek.
Zaloa Ibeaz de la Cruz, eskerrik asko, kanpaina honen berri emateagatik eta gogoraraztea baita ere, kanpainarekin bat egiteko deia zabaldu duzuela. Eskerrik asko gurean izateagatik. Bai, zuei, bai, agur. Eta Glasgowra begira jarri eta larrialdi klimatikoaren aurka borrokatzeko elkarrekin lan egiteko konpromisoa hartu dute, Ameriketako Estatu Batuek eta Txinak. Akordioa lortu dute berotegi efektua eragiten duten gas gehien izurtzen duten bi herrialdeek. Elkarrekin argitaratu duten adierazpenean larrialdi klimatikoaren larritasuna eta urgentzia aitortu dituzte. Horretarako besteak beste metano isuriak mugatzeko konpromisoa agertu dute. Eta bien, bitartean, Glasgow bertan ere, diesel eta gasolina autoen salmenta 2040 urterako amaitzea adostu dute 34 estatuk. COP26ko presidenteak adierazi du akordioak argi uzten duela ibilgailu ekoizpena elektrifikaziora bideratuko dela hemendik aurrera eta hori egiten ez duen enpresak atzean geldituko direla. Garraioak isurtzen du urtero atmosferan pilatzen diren berotegi gasen 5% eta horietatik 80% inguru dagokio errepide bidezko garraioari. Ekintzaile ekologistek aldiz nabarmendu dute garraioan aldaketa sakonagoa behar dela, era guztietako ibilgailu pribatuak alboratuta. Eta ildo honetan jarraituta autokontsumo instalazioek 70% inguruko laguntza publikoa izango dute Hego Euskal Herrian. Plaka fotovoltaikoentzat beharrezkoa den lehen inbertsiorako eta instalazio berrietarako bultzada ekonomikoa izango da Europako funtsei esker. Enpresek eta etxebizitzek baita administrazioek eska ditzakete laguntzak gaurtik aurrera Euskal Autonomia Erkidegoan. 2023 urtean den amaiera arte 42 milioi euro inguru kudeatuko dira. Eta kulturaren eskutik jarraituko dugu, izan ere bihar bertan emango saio hasiera Bilboko zinema dokumentalaren eta film laburren nazioarteko jaialdiaren edizio berri bat 73. edizioa izango da hain zuzen, eta esan bezala azaroaren 12tik 19 ospatuko dena berrituta, berreskuratuta eta hibridoa izango da, izan ere film horietako batzuk filmin plataforman ere ikusgai izango baitira. Vanessa Hernández da Zinebiko Festivaleko zuzendaria eta berarekin bat egingo dugu, eguerdion. Eguerdion. Zer dakar bihar hasiko den edizio berri honek? Gauza asko, lehenengo eta behin 123 pelikula ditugu, bihar hasiera ekitaldia izango dugu Arriagan Txokian, bertan Margarete Gontrotak merezitako omenaldia jasoko du eta bere Orezko Mikeldia jasoko du. Eta nola ez, eta urtero egiten dugun moduan, ondoren Euskal Film Laburren proiekzioa izan dugu. Aurten 7 dira Euskal Film Laburra, gure nazioarteko sail ofizialean parte hartu dutenak, gaur goizean egin dugu prentsaurrekoa zuzendari eta ekoizleekin, eta hortik aurrera badinotzut pelikula asko, topaketa asko, industriari lotutako hainbat ekitaldi ere, eta zinemaz gozatzeko 10 egun izango ditugu. Horixe bera, eta gainera aurtengo edizioan emakumeak ikustarazteko eta baita ere referenteak izateko eta sortzeko behar hori azpimarratu egin duzue. Neuk 2018an hasi nintzenean zuzendari lez, egin gendun gogoratzen badozue Iraneko emakumei lotutako ziklo bat, Palestinatik ere emakumeak etorri ziren orain dela urte bi, euren inguruko zinemagintzari buruz ere ziklo oso polit bat antolatu gendun, igez pandemia zela eta ez gendun ziklo espezifikorik egin, baina aurten Mexikotik datoz zinemagileak, datoz bi aktivista, osatu dugun zikloa film laburrez eta dokumentalez osatua oso borobila da nire ustez, eta gainera domeka goizean edukiko dugu halako mainguru bat eurekin, eta pizka bat hausnartuko dugu zer dan Mexiko, zer suposatzen duen Mexikon emakume izateak eta zinemagintza egitea, eta kontuan hartu behar dugu horietako batzuk ere hizkuntza gutxitu eta lan egiten dutela. Beraz ere guretzat ere hausnarketa hori plazaratzea garrantzitsua da. Astebeteko zinema eta dokumental aukera paregabea eta gainera aurten dena ondo bidean osasun neurri apartekorik gabe ospatzeko ere plaza izango da. Bai, alaze da. Maskarillak beti izango ditugu
gure ondoan, distantziak ere mantenduko dugu, baina deno dakigun moduan, aforoak guztiz ezberdina dira, bidaiatu alda, kanpotik jende asko etorriko da, euren pelikulak aurkeztera, topaketetan ere parte hartzeko, eta orduan aurreko urtea eta edizioarekin alderatuz, panorama guztiz desberdina da, oso baikorra eta oso pozik gaude. Horixe beraz, Zinebiren 73. edizioa bihar bertan hasiko da. Eskerrik asko, Vanessa Fernandez, gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta kulturarekin jarraituta, Einautz Zubizarreta edo Trigger, ez izenez ezagunagoa denak, bere lana plazaratu berri du, besteak beste 2019an argitaratu zuen bere bakarkako lehen diskoa, eta biolontxeloarekin bide berriak zabaltzen diardu gaur egun ere. Poliedro, volumen bat, disko eta liburua argitaratu berri ditu. Eta hain zuzen, Triggerrekin bat egingo dugu zuzenean, eguerdion, ongi etorria? Bai, eguerdion. Bueno, zer da biltzen duzuna zure azken lan honetan? Izan dugu diska bat dagoela alde batetik, baita ere liburu bat argitaratu berri duzu. Zer da guzti honen emuina edo helburua? Bai, bueno, nik definituko nauke biolontxelua beste esparru batzutara hurbiltzeko, beste esparru musikal batzutarako hurbiltzeko saiakera bat bezala, ez? Azkenean, betik musika iruditegi jakin bati lotuta egon da txeloa, eta lan honen bitartez nahi duana bai sokatu interpreteak interpelatu, eta esan beste modu batera interpretatzea posible dela, eta ikusle orokorrari ere erakustea biolontxeloak bauzkala beste esparru batzuk ere. Izan ere beti kokatu hori da, ez? Musika klasikoa, biolontxeloa, akademiaren eremu horretan, ez zaila da horretik kanpo irudikatzea? Bai, azkenean nolabait eskola horrek atzetik aparatu osoa dauka, ez? Pentsakera bat, eta hegemonia hori bitarteko alderdi ezberdinetan ikusten den bezala musikan ere ikusten da eta bizitzen da, ez? Horregatik sokatuen instrumentu familia izan da betik itxiena eta hegemonia hori dutenen lagun fidelenetarikoa, ez? Eta horrek ekiditen du gero beste esparru musikal batzuetan ikustea, eta orain poliki gauzak aldatzen doa, mundu mailan korrontez berdin asko daude, eta lan honekin nahi izan dut Euskal Herrira ekarri, bertako jendea trebatu, eta poliki hemen ere arrobia sortzea. Beraz, biolontxeloa ulertzera gonbidatzen gaituzu, bestera batera, esan bezala poliedro volumen bat diska horrekin. Baita ere, holtzaren gainean ikusiko zaitugu laizter, kontzertuak eskaintzeko ideia daukazu? Bai, hortan gabiltza, iraia erdik aldetik ona, eta jarraitzeko asmoarekin 2022an ere, Jokin Garmendia eta Kiku Puyez aldamenean ditu dala, eta Amaiur Luluaga Antzaria ere lagundu dala. Eta bai, datorren astean, 18an Ordizin izango gara, gero abenduak 4an Markinan, ahotsenean ere 6an, eta bagabiltza poliki data berriak lotzen, eta espero dugu 22an kontzertu sorta edarra ematea. Agenda betetzen zoaz, beraz, pizkenaka Einautz Zubizarreta edo Trigger bezala ezaguna. Eskerrik asko gurean izateagatik eta sorte hon hemendik aurrera. Bai, zuei, agur. Eta ostegunero legez badakizue hitzordua duzuela hemen Hamaika Telebistan, arratsaldeko 8ak eta 4denetan, eta baita ere gaueko 10etan nahi izanez gero musika zuzenean zaioa emetitzen baita. Gaurkoak ia zer dakarren jakiteko, Koldo Otamendi, aurkezlea dugu pantailaren beste aldean. Eguerdion, Koldo? Eguerdion. Zein izango da gaurko menua? Gaurkoan Onkixin taldearekin egingo dugu erreportaje nagusia. Talde berria da, 3-4 urte izango ditu asko jota, baino abiadura bizian dator, honakoa 3. diskoa baitute. Onkixin egitasmoa, baina nortzuk daude taldearen atzean?
Bai, esan bezala egitasmo berria da, 4-5 urte izango ditu, baina horren atzean badira musikari arituak, ez? Hor dago esatelako Ferrapoa, Kuraia, Estrikaia edo El Corazón del Sapo ezalako taldetan ibilitakoa, eta bestaldetik Zigor Dezeta, Selecta kolektiboan eta Esne Beltzako kidea. Beraz, aurpegi ezagunak ere egitasmo erdibi berri honetan, eta baita ere musika zuzenean saioan ezagutuko duguna. Zenolako musika jorratzen dute? Esan daiteke, bi musikariek onkixin taldean jorratzen dutena dela bere musika eremu naturaletik at dauden erritmoak, ez? Fernando Apoa dator hardcoretik, punk rock azkarretik, eta Zigor Dezeta Esne Beltzan eta jorratzen dituen giroak, eta Selecta kolektiboan jorratzen dituen giroak, hip-hopa, ska, mestizaiaren ingurukoak dira. Honakoan elektronika da taldearen eremu nagusia, eta horren barnean oso arlo ezberdinak ikusten dituzte, ez? Izan daiteke Eurodisko ditzen duten estilo hori, edo bestaldetik ere badago teknoaren arrastoak, drum and bassena, eta melodiak oso poperoak dira ere. Estilo mugituak, ez? Dantzagarriak izan daiteke. Eta gainera, komentatu duzu baita ere, diska berria ere dutela eskutartean, Ikikomori izeneko diska berri horretaz, zer esan dezakezu? Bai, Ikikomori deitu diote diskoari, ni ez nuen ezagutzen kontzeptua, baina antza badirudi batez ere hasian eta erabiltzen dela etxean geratzen den jende baten izera deskribitzeko, ez? Gizartetik kate sentitzen dira, ez dute maite bizi duten gizartea, eta etxean sartzen dira, eta etxean geratzen dira hor bere bizitza egiten, kanpoarekin inongo erlaziorik gabe, ez? Eta bide horretan, bizi izan dugu, bizitzen ari garen pandemia egoera honetarako izenburua proposa da, jende asko etxean egon gara eta egon dira garai hauetan, eta horietako asko ere kostatzen nahi zaila ateratzea. Eta kasu honetan hauek badute aurrera begirako asmo argi bat, eta badute musikaren bidez ere kontzientziak astintzeko nahia. Onkixin taldea, beraz gaurko musika zuzenean zaioa, eta horretan baita ere izango dugu agenda, ez? Betiko lez, zer nolako kontzertu edo ekitaldiak datozen astebururako, datorren astebururako, hobeto esan da? Bai, neguarekin batera pixkatotza hasten denean hemen Euskal Herrian aretoak programatzen hasten dira, urte arraro hauen ondoren badirudi berriz ere martxan dagoela musika egitaragoa. Hemen Euskal Herrian beti aipatzen dut, oso zortu handia daukagula, kilometro gutxitan kontzertu asko ikusteko aukera daukagulako, ez? Eta kasu honetan kontzertu agenda bero dator, eta ikusteko aukera izan ez gero, igual asteburun honetarako 60 kontzertu inguru izango dira. Bat nabarmendu dugu, Afrika Bibang musikariak asteburun honetan 2 kontzertu eskainiko ditu, Donostiako Dokan egongo da bihar, eta Atarrabian, Toten Aretoan igandean, eta bietan argitaratu berri duen Ispilu aurrean disko aurkeztuko du. Koldo Otamendi, ezkerrik asko beste behin gurean izateagatik, eta itxaloten zaitugu musika zuzenean saioan gaurko 8 eta 4 edo eta 10. Ezkerrik asko. Bertan izango gara puntu-puntuan, mi esker. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan Beatriz Arana izango dugu, mugitu, AZT-aren kontrako mugimenduko kidea da bera. Tarte bat eta jarraian bueltan gara, orain arte. Haupa, bizi musika saioa, gu Lebak taldeaga, Bergaratik, eta hemen aurkezten dutzu dugu gure egikide diskoko bigarren singela, MM.
izan gaitezen ume. Aurrera egin nahi, baina ezin. Atzean gelditzeaz, nazkatu naiz. Putzu sakonenetan ere. Ez du horrelako orain gaberik ematen. Errutinaren erraiak sendo itzatuta, ez diot errua inori botana, arduren esklabua izatera, pasa nintzen espalde. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gurekin dugu Beatriz Arana, mugitu mugimenduko kidea, eguerdion, ongi etorria Hamaika Telebistara. Kaixo, eskerrik asko. Kopo 26 goi bilera hori amaitu berritan eta jasangarritasuna guztion ahotan dagoen honetan, abiadura handiko trena bezalako proiektu bat non kokatu behar da? Jasangarritasunarekin lotura egiterik alda? Gure irudiko zinundik inora ere, hori da interesa daukatenak azpiegitura hau garatzen saltzen dutena, baina gainontzeko argudioak bezala ikusten dugu urtu egiten direla, ez direlako egia, ez? Abiadura handiko trena eraikitzeko, gailur honetan ari dira eztabaidatzen hori, nola murriztu CO2-ren isurketak, ez? Edo nola egin CO2 isurketa horiek xurgatzeko. Eta, abiadura handiko trena bezalako azpiegitura bat egiteko, lehenengo gauza egiten dela, dira CO2 xurgatzen duten lur eremu horiek zuntzitu egiten dira, bai, azpiegitura egiteko. Lur azalaren okupazioa itzela da. 200 kilometroko luzera, bider, zati batzuetan 100 metro, beste batzuetan gutxiago, baina ateratzen baldin baduzu kontutan lur okupazioa bakarrik plataforma gehi gero zabortegiak, ez? Euskal Herri osoan zehar, badira, hektarea asko, ez? Ia 1000 binon gehiago, uste dut esaten genuela 2000 inguruko hektarea, ez? Lur okupazioa. Horiek guztiak dira CO2 xurgatzaile zirenak, ja existitzen ez direnak, ez? Hori hasteko eta gero lurraldeak zatikatzen du eta zentzu horretan gaixotu egiten du, ez? Gero ezin dugu ahaztu, egiteko zubibideak, egiteko tunelak, egiteko akzesoak, pistak, irekitzeko pistak, horrek guztiak eskatzen du porlan ekoizpen itzela, ez? Eta, porlan hau ekoizteko behar dira, porlanaren ekoizpen prozesuak CO2 askatzen du CO2 pilo bat, ez? Beraz, bere eraikuntzaren bertan, ikusten dugu ez dela bat ere jasangarria. Zuk ondo azaldu duzune bezalaz ez, azken finean 400 kilometroko bidea da, eta horretarako behar diren porlan guztia, makineria, zementua, plataformak ingurumenean eragin zuzena dauka. Eragin oso kaltegarria. Zuzenean eragiten dio, eta ez hori bakarri paisaia ere komentatu duzu, eta honetan ere azpimarra jartzea komeni da, ez? Zenbat mendeko eraikinak, etxeak, bazterriak ere eraitsi egin diren, abiadura handiko trenari bidea emateko, ez? Bai, ehundaka ere bai, eta, naiz eta agian, eraikin batzuk bota egin dituzte, baina beste kasu askotan, abiadura handiko trena pasatzen da, igual, bidea, baserriaren erditik, ez?
eta zentzu horretan kaltetu egiten du baserrian eraman ahal izateko nekazal bizitza. Eta guk azpimarratu nahi duguna da lur okupazio bortitz honen bitartez egiten ari direna da hipotekatu edozein egitasmo alternatiboa egiteko aukera, ez? Lurra eta ura dira bizitzaren oinarriak, eta hoiek suntsitzen baldin baditugu, nekez ahal izango dugu planteatu elikadura burujabetzari lotutako inongo proiekturik, ez? Eta zentzu horretan, HTren eraikuntza eraikuntzak kendu die datozen belaunaldiei aukera hori. Beraiek ez dute aukera hori izango, ez? Zerbait alternatibo garatzeko, eta lur hori desagertua dagoelako jadanik. Eta itzulgaitzako prozesua da, itzulgaitzako prozesu kaltegarria. Paisaia hitz egiten ari garela, baita ere komentatzea, herri batzuk erditik mozten dituela abiadura handiko trenak, horixe salatu dute herritar batzuek, horixe adibide bat da Atxondo, ez, 85 metroko altuera duen zubi bat eraiki baitute herri erdian, eta noski horrek ere kezkak sorrarazi ditu. HTren eraikuntza osoan zehar, dela lerro zuzen bat, dakizuen ez bezala, eman du hau, ez, pasatzen da edo herrien erditik, edo herrien ondoan, edo baserri lurrak zehar, ez? Eta orduan egiten duena da lurraldea zatikatu, eta baita ere kriston esi efektua nun bianistasuna zuzenki kaltetua suertatzen da, eta baita ere edozein espezieak ez dauka aukerarik igarotzeko, ez? Beraz, Atxondoren kasuan daukate HT herriaren erdian, baina HTren eraikuntzarako behar diren materialak, kamioiak eta dena ari dira sufritzen momentu honetan, ez? Zeren kamioien trafikoa etengabekoa da, ez dute ezer errespetatzen, abiadura bizian joaten dira, eta herritarrak ari dira nozitzen, ari dira sufritzen dagoeneko HTren ondorioak eraiki bino lehenago, ez, edo eraikuntza prozesu horretan. Eta klima aldaketari aurre egiteko testuinguru honetan, ez, erronka bezala ere planteatzen da etorkizunerako zein garraio mota erabili, ez, eta honetan autoaren ordez, trenaren aldeko apustua egiten da, baina abiadura handiko trena izateak zer esan nahi du, ez, abiadura handia hori, zen neurriko energia beharko litzateke hau aurrera eramateko? Bueno, gai honetan, gai honi buruz hitz egiteko lehendabizi ikusi behar da. Abiadura handiko trena eraikitzeko desmantelatu egin dutela tren konbentzionala, ez, betiko trena. Betiko trena bazegoen eraikia jadanik, ez, azpiegitura zegoen egina, baina joan dira kentzen apeaderoak, joan dira kentzen zerbitzuak. Inbertsio guztia diru hortarak bideratu behar zuten diru guztia joan da abiadura handiko trenara, ez? Dela, diru xurgatzaile ikaragarria, zen ez da inoiz asetzen, ez? Behar du gehiago eta gehiago eta gehiago. Orduan, hori alde batetikan. Gero, beste aldetikan, ikusi dugu azken hamarkada hauetan, azken 2 hamarkadetan, Euskal Herrian, Gipuzkoan, Bizkaiaren kasuan batez ere, nola ugaldu diren HTren lanak hastearekin batera, ugaldu dira mugikortasun motorizatua bultzatzen duten azpiegiturak. Hauxe da, hor dago Supersur, hor dago Eibar Gasteiz, hor dago Durango Beasain, hor daude Donostiko 2. gerrikoa, hor daude herriak inguratzen dute ingurubideak, eta bar, eta bar, eta bar. Orduan, ikusten dugu, diskurtso ofiziala baldin bazen ere, abiadura handiko trena zela kotxeak eta kamioak ordezkatzeko ikusi dugu, hori ez dela horrela, aldi berean ugaldu direlako ibilgailu motorizatuen nentzako azpiegitura hauek, ez?
Zentzu horretan, ikusten dugu abiadura handiko trena izan dela azpiegitura bat gehitu egin dena, beste ez dela egon egina ordezkatzeko ezer, ez? Eta, bueno, hor dago herri mugimendu bat, tren aldarrikatzen duena, baina betiko tren konbentzionala, lehen esan dudan bezala, azpiegitura hor zegoen egina, eta noski dela hobeto jendea erabiltzea tren hori errepidea baino. Logikoagoa litzateke pentsatzea, egon dagoen tren hori bermatzea eta hobetzearen apustua egitea. Bai, zeren abiadura handiko trena, abiadurak berak behar du energia itzela, ez? 300 kilometro orduko trena martxan jartzeko behar duzu 25.000 pertsoneko biztanleko hiriak kontsumitzen duen adina energia, ez? Eta, bueno, kutsadura mota, abiadura handiko trenarena mota ezberdina. Bueno, hau martxan jartzeko behar duzu zentral termikoak, behar duzu energia nuklearra ere bai, eta kutsadura mota asko dira. Dago hori kontsumo energetiko neurri gabea, baina hortaz aparte dago kutsadura elektromagnetika, kutsadura akustikoa ere bai, eta, bueno, nekez esan dezakegu dagoela pentsatua hori zera garraio jasangarriagoa edo ekologikoa edo inolaz ere hori ez da egia. Hau guztia jakinda, nola ulertu daiteke Eusko Jaurlaritzarentzat oraindik ere lehentasuna izaten jarraitzea AZTA? Nik uste dut galdera hori beraiei egin beharko zeniekete, ez? Bueno, aurrekoan Ortuzar jaunak, ez dakit entzun zenuten, baina berak esan zuen aspaldi esaten ari garena, ez? Badirudi abiadura handiko trenaren plataforma egina dagoena bidegorri bezala geldituko dela. Eta izango da, eraiki duten bidegorririk garestiena, ez? Sekulan eraiki duten bidegorririk garestiena eta kalte gehien egin diona bere eraikuntzan lurrari, ez? Eta urari. Eta, bueno, pues, berak esan zuen, berak esaten zuen, ez dago plataforma bakarrik, ez dago elektrifikaziorik, ez daude bagoiak, ez dago ezer, berak bera izan da bultzatzaile, bere Eusko Alderdi Jeltzalea izan da bultzatzaile, berak erantzun dezala, ez? Berak egiten ari den galderak. Desastre hutsa hori zen ez dioena. Gure ustez dela, etekin ekonomikoak eta enpresa handiei, enpresa handiei onuragarria ateratzen zaio hau guztia, eta hori da baina uste dut galdera hori beraiek erantzun beharko luketela. Izan ere, datuak ikusten baldin baditugu, Espainiar Estatuko aurrekontuei begira, esaterako aurrek urtean bezalaze, Nafarroara eta Euskal Autonomia Erkidegora bideratutako diruren zati handiena, abiadura handiko trenera bideratuko da. Bai, eta orain ere, Covidentzako zeuden aurrekontuak, Europatik datorren diruaren 150 piko, milioi, joango dira abiadura handiko trenera. Eta Nafarroaren kasuan, estatutik datorren aurrekontuaren erdia bideratuko da abiadura handiko trenera. Ezin da ahaztu, diru hau guztia langileon zergetatikan ateratzen dela. Beraz, ematen da publikoa beharko litzateke dirua eta behar publikoetara bideratzen dela poltsiko pribatuetara, ez? Enpresa pribatuetara. Hau da jukutria, ez? Oso jukutria maltzurra. Eta, bueno, pues, zentzu horretan, hori iruditzen zaigu oso salagarria. Inbertsio ekonomiko potoloak jaso ditu urteetan zehar, abiadura handiko trenak, eta izan daiteke epe ertainean Europako funtsak ere tartean daudenez zorpetzea ere ekartzea ez proiektu honek, norek ikusten duzu ez zuek? Bueno, bai, hau dago oinarritua etengabeko zorran, ez? Zen diru ematen ari diren funtsa haue guztia, diru hau guztia, noski dira kredituak, ez?
gehienak dira kredituak, beraz, berriro ere datozen belaunaldiei hipotekatu zaie, kendu zaie lurra eta ura, eta baita ere ordaindu beharko dute, utzi duten zorra abiadura handiko trenaren eraikuntzarekin. Kudeaketari dagokionean, aipatzekoa baita ere, hamarkada luzetako proiektua dela, atzerapen nahiko nabarmenekin baita ere, esan beharra dago horixe, eta baina hala ere motele bada ere, proiektuak nola edo hala aurrera egiten jarraitzen duela, ez? Nafarroan oso motel, bai. Oso motel da nahiko kontraesankorra, ez? Badirudi dela abiadura handiko trena, baina oso motel doa. Eta hori uste dut Arantxa Tapiari entzun nizkion hitz horiek. Ipar Euskal Herrian ere berrabiarazi dute proiektua egiteko nahi hori. Hori esaten dute, bai. Hala ere, oraindik ere ez dakigu, ez da noiz amaituko den, datasteatzik ez dago, baita ere orain behin-behineko geltokiak ez jarriko dituzte, Basaurin, ez Bilbon, eta Gasteizen baita ere egingo dute hor erdibideko zerbait. Baina gertatzen da gauza bat, ez? Hain ari da luzatzen egitasmoa, nun dagoeneko eraikiak dauden zatiak zaharkiturik gelditzen ari dira, bai? Eta mantenimendua kostu itzela dauka. Mantenimenduak kostu itzela dauka. Beraz, guk egin genuenean bizimartza bat, Aramaiotik, eta hori ikusi genuen tunel bat, ari zirela ahuntzak eta ardiak, ez? Ari ziren okupatzen tunel hori, eta hartzaia hor sartzen zituen, ez? Itzala eukiz esaten, eta hor esaten genuen guk, bai, osea, azkenean horrela hau bukatuko du, ez, zaharkitua eta ezin izango da erabili, beraiek proiektatu dutena. Amaierarik gabeko proiektua. Amaierarik gabeko proiektua kostu itzela, zentzu guztietan daukana zeren kalte ekologiko ikaragarria egin du tren honek, CO2 xurgatzen duten basoak eta eremu berdeak aipatu ditugu, baina azpiegituraren kilometro asko lur azpian dijoaz. Baina horrek ez du esan nahi kalterik egiten ez duenik, ez? Lur azpian dago Euskal Herria, tunelak pasatzen ziren leku asko dira karstikoak, eta ur emari asko daude, akuiferoak, ez? Eta horiek, tunel bat egiten dutenean, sistema hidrogeologikoari izugarrizko kalte egiten diote. Eta hor daukagu adibidez, udalaitz zulatu zutenean, horre Arrasateko auzoa den Gesalibar, gelditu zen uri gabe. Baina zuzen ere, tunelaren eraikuntzak uri gabe utzi zituelako hango auzokideak. Eta urte hauetan zeharren egindako eraikuntzetan, obretan ere, lan istripuak ere gertatu dira, 5 behargin hil dira urte luze hauetan zehar, maiatzean ere Donostiako obretan 2 beharginek istripua izan zuten. Bai, honetaz oso ongi hitz egiten du, idazten du Urkoa Paulaza Zuloan, bere liburuan, eta kontua da, langile gehienak dira kanpotarrak. Ez dakigu zehazki zenbat langile hil diren, zenbat istripu gertatu diren, zenbat jende zauritu den urte guzti hauetan, gerta daiteke datuak isilaraztea ez, baina langile batzuk hil dira, heriotz horiek barkaezinak dira, eta ezin dugu ahaztu, holako azpiegitura bat ezin dela eraiki pertsonen esplotaziorik gabe. Eta horregatikan daude beharginak kanpotarrak dira, migranteak, gehienak. Eta nik ez dakit zehazki abiadura handiko trenean, baina badakit Donostiako bigarren zinturoiaren, bigarren gerrikoaren eraikuntzaren kasuan, sindikatuek salatu zuten langilei aplikatzen zietela euren jatorrizko herrialdeen konbenioak, eraikuntzaren konbenioak. Beraz, imaginatu, zelako dirua irabazten duten. Lan jardunaldiak izaten dira oso luzeak, ez dakit, 12, 14, 16 ordukoak batzutan, inungo ziurtasunik gabe, lan osasuna benetan arriskuan,
Eta, bueno, pues, hau guztia nik uste dut salatu behar dela, holakoak azpiegitura bat, ezin da eraiki pertsonen eskubideak errespetatzen baldin baditugu ezinezkoa da. Eta langileak egoera tamalgarri honetan izanez gero, zenolako bermeak izango ditu gero ez eraikitakoak? Barkatu? Langileak hain egoera txarretan egonda, hain lan ordu luzeak egin da, eta zenolako eraikuntzak... Bermerik ez dago, zeren esan dizudan bezala zati asko dijoaz tuneletan, eta zati horietan nola den karstikoa ez dakigu zer gerta daiteken. Urteak daramatzazue mugimendutik, abiadura handikatrenaren aurkako sentsibilizazioa eta ekintzak eginez, ezta, desobedientzia zibilaren bitartez batez ere, eta horrek hala ere erantzuna jaso duzue, jasarpena, atxiloketak izan dituzue urte hauetan zehar, hala ere atzera begiratuta eta gaur egunen arteko begirada zabalduta, zein nolako hausnarketa egingo zenukete? Guk desobedientzia zibila aldarrikatzen dugu egitasmo honek zilegitasunik ez duelako. Eraikitzen dute abiadura handiko trena interes orokorra argudiatuz, baina inoiz ez diote jendeari galdetu zer den benetan euren interesa, ez? Eta interes orokorra, beraiek interes orokorra deitzen duten hori, gure ustez ez da interes orokorra, gutxi batzuen interesa baizik eta gutxi batzuen etekina, gainera epe motzerako etekina, zeren epe luzerako, denon ondamendia, guztiontzako ondamendia suposatuko du. Orduan, desobedientzia zibila aldarrikatzen dugu horregatikan, eta badakigu horrek bere kostea daukala, ez? Baina guk uste dugu ari garela egin beharko genukeena, zeren gure etxea dela lurra zuntzitzen baldin badute, zure etxea erretzen baldin bada ezin zara gelditu ez ere egin gabe, ez? Orduan, gure etxea zuntzitzen baldin badute, zerbait egin beharko dugu hori ebitatzeko, ez? Eta egun hauetan, agian ez dauka zerikusi handirik, baina ezin izan dute ebitatu lotura egitea, ikusten dugunean sumendiaren laba, sumendiaren labazera hainbeste hektarea lur zuntzitzen, ez? Azpiegitura honekin gehi gainontzeko azpiegiturekin gauza antzerako bat gertatu da, ez? Dela, izugarrizko triskantza, ez? Lurrari egiten zaiona. Zeren ez da hori bakarri da, hori doa beste gainontzeko metropolizazio prozeso bortitz baten baitan kokatu daiteke. Ez ebergaren punta besterik ez da. Bai, esan nahi dut dela lurraren artifizializazioa, ez, orokorrean. Urte hauetan zehar, herritarren partetik jarrera aldaketa bat ikusi duzue proiektu honen aurrean? Nik uste dut egon garela borrokatzen urte asko, hasieran, jende gehiena ez zekien ezer, jende gehienak ez zekien ezer, eta antolatua zegoen jendeak informatu zituen, ez? Zeren instituzioen partetik inoiz ez diete ezer esan. Eta, urte luzeetan zehar euki genituen oso jendetsuak izan ziren mobilizazioak, ez? Momentu honetan, zer gertatzen da, nik uste dute jendeak nolabait etxitua dagoela orokorrean, ez? Nik uste dut gehiengo handi bat aurka dago, baina, etxipena ere hor dago, ez? Ikusten dute lanek aurrera segitzen dutela eta bar, orduan, nik uste dut etxipenagatik dela batez ere. Eta mugimendutik zein da aurre ikuspena datozen urteetarako, nola ikusten duzue korapiloa askatuko dela, obrak bertan berak edituko dira, aurrera jarraituko dute? Gu borrokatzen ari gara horren alde, obrak gelditzearen alde. Momentu honetan, bizi ari garen krisi larria, zentzu guztietako krisi larria, baina batez ere krisi klimatikoa eta ekologikoa, guk uste dugu ez litzatekela ukitu behar lur metro karratu bat gehiago ere, ez? Beraz, nik uste dut moratoria
handi bat beharko lukela, ez? Azpiegitura handi guztiak bertan bera usteko, eta noski abiadura handiko trena bertan bera usteko lehen. Beatriz Arana, mugitu mugimenduko kidea, eskerrik asko, gurera etortzeagatik eta Ameka Telebistarako tarte bat hartzeagatik. Eskerrik asko zuei ere bai. Tarte bat eta jarraian izango gara solasaldian, gaurkoan Marisa Barrena eta Mikel Alvareztekin, orain arte. Kaixo, Ameka Telebistako ikusentzuleok. Izu hona uzue, hegazkin taldekoa, Alain Karazo Iturriaga, bergararrakin batea osatzeten taldea da. Eta jarraian ikusiko ez zuena, gure kantu baten bideoklipa da, Ondartza da kantua, eta bideoklipan egilea Guridi da, Bergarako artista bat. Goza ezazue?
Eta egunero legez, solasaldiari bide emango diogu, eta horretarako gaurko gonbidatuak edo solaskideak dira Marisa Barrena, eguerdion. Eta Mikel Alvarez, eguerdion. Eguerdion. Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuei buruz hitz egiten hasiko gara, ondo baderitzuzue, izan ere, atzoko eguna izan zen, ezta, Eusko Jaurlaritza beste alderdi politikoekin batzeko, negoziatzen hasteko egun ura, nola ikusten duzue egoera? Alde batetik, hasteko, nola baloratzen duzue aurrekontu proiektu hori, 13.000 milioi, barkatu milioi ez, 13.000, bai, milioi euro izango ditu, ezta, datorren urterako, eta tartean, dakizuen moduan, Europako funtsak ere izango dira, historiako aurrekonturik handiena, ez? Lakuako gobernuak aurkeztu duen bezalaze, baina letra txikia ikusita, ez dakite nola baloratzen dituzue horrela lehen begirada batean. Bueno, begirade batean, ez dakite, milioi asko dira, eta nik ezgia esanen naiz horretara, milioi horietara heltzen, ez? Baina esaten dutenean, horrekorik handiena, ikusi dute 0,5 dela zer hori, ez? Handiena, edo handiena izate horren arrazoitako bat, ez? Ez dakit zen baden hori, baina bote prontoan gutxi iruditu zait. Eta gero, deigarria egin zait, eman dutenean berria, ez da, jartzen dituzten, aizpuruk, edo azpiazuk parkatu, balizko akordio baten aurrean jartzen dituen, lehenengo eta behin ikusi dute zareetan behintzat agertu den irudi bat, hola, ez? Eta ematen du, kontuz, hori deigarria egin zait, eta gero, beste hori da azteko, ez? Eta orduan, markoa haiek jarriko dute, ezta? Orduan, oposizioak hor jarriko ditu bere baldintzak edo bere proposamenak, baina, beti bere barruan, ez? Hori da, pixka bat, errespetoa bezala eman didana, edo halako zera jarri dut, ez? Baina, Bai, nik uste du negoziaketa hauetan gertatzen dena da, indarko relazio baten ondorio izaten direla, eta gobernua gehiengoa edukitzean, nik ez dut uste aldaketa asko egongo direnik, ze PSOE-ren, PSeren eta PNV-ren, ez, bozketekin nahikoa da aurrera ateratzeko, ez dute behar. Ez dute behar behar ere, ez? Bai, markatzen dute posizioa, ez? Bai, eta gero, hainbeste milioi izatea, nik uste dut garrantzitsua dela azpimarratzea, pasaden urtean, Europar Batasunak zorpetze mugak kendu zituela. Eta gobernu bakoitzak zorpetzea libre duela momentuz, orduan, ulergarria da, ez, erredaukadazioaren jetxiraren inguruan ere, horrelako zorpetze maila batekin aurre egitea horrelako testu inguru bati. Baina bai aipatuko nuke ere, aurrekontu horietan, kuantia totala edo kopuru totala igotzen dela, baina egia da ere gastu sozialen murrizketa bat dagoela pasaden urtetik urte honetara. Punto bat, ez? Bai, inguru horretan, 2017-tik uste dut gastu sozial murritzena duen aurrekontua dela. Eta gero ikusita atzo egon ziren, ez, bilerak eta alderdi politikoen proposamenak, klaro, ari gara hitz egiten 13.000 milioi euroko aurrekontu batetaz, EH Bilduren proposamenak 150 milioi eurokoak dira, Podemosenak 500 milioi eurokoak, baina, klaro, joera strukturala ez da aldatzen proposamen horietan zentratuta, baizik eta, izango liratezke horrelako ajuste txikiak. Parkatu, niri iruditu zaite, bintzat, posgarri edo zelenbait itxarbengarria, oposizioko alderdiak puntu askotan ados egon direla. Ez da, ez behar letra txikian, baina bai markoan, ez? Bai proposamenetan, osasun arloan adibidez, biek proposatu dute, etxebizitza arloan, ingurumenaren arloan, gizarte politikaren arloan, behintzat, bai Bildu eta bai Podemos, Elkarrekin Podemos, behintzat bat etorri dira arloiek reivindikatzen edo, lehen esan duguna, ez da markoa etxita badako, bate etxita badako, agian ez daukate aukera handiri, baina behintzat hori, zelan baita niri itxarpen bat horrek sortu dit, ez? Eta, gainera nahiko zehatzak egin dituztela proposamenak, ez? Kopuru aldetik eta batez badatoz ere, behintzat, arloetan ados egon direla, ez? Gero badaude, Elkarrekin Podemosek ez dut ikusi Bilduk aipatu dituenik, baina hezkuntza, enplegua, berdintasuna proposatzen ditu, nire ustez gai garrantzitsuak, baina, behintzat, horraino hori da sortu didan itxaropen esango nuke bakarretariko, ez da?
Bai, zorpetzea aipatu duzu, ezta? Momentuz zorpetzea librea dela, baina horri ere heldu beharko zaio egunen baten, ezta? Gero zorpetze hori nola islatuko da herritarrengan, ezta? Zorpetzearekin lotuta eta aurrekontu hauekin lotuta zuzeneko lotura du erreforma fiskalak eta hain zuzen Euskal Herria Bilduk hori da proposatu duena, baina ikusiko dugu Pedro Azpiazuk honen inguruan esan duena. Hausnarketa beti egin behar dela, beti pentsatu behar dugu zer egin behar den zergarekin, hori argi dago. Bai esan dut baten baina goietan ere, ez dela momentua. Zergaitik, orain momentua da bultzakada gastu publikoari emateko, baita inbertsioari ere guk egiten dugu moduen aurrekontuekaz, eta, horrek egin baitan dio ekonomiari beste, askundea egiteko beste posibilitate batzuk, ez? Da hori da gure helburua. Da momentu honetan sartzen bagara zergak zer egin litekeen, da zergak igoten eta nik uste dut ez dela momentua, ez doalako, ez? Beste politikaren aurka dagoalako, ez? Hilduko da momentua. Hortxe, ekonomia eta gosun sailburua, esan ez dela momentua, ez? Hori zera laburpena, noiz da momentua? Hori da, ez da momentua, lehen esan duguna, bera jartzen du markoa, berak esaten du momentua, ez da? Eta orduan, oposiziok hor, gogor jokatu beharko du, baina ala ere, Mikelek esan duen bezala, azkenean ez dute behar oposizioen botorik aurrera ateratzeko. Hori da kezkagarria, ez? Bai, da fiskalitatearen aferan nik uste dut Azpiazu apur bat distortzio batekin dabilela, ze ikusi dugu momentu honetan estatu batuetan, Bidenen eskutik, estatu batuak bezalako herrialde liberal batean, Bidenen eskutik erreforma fiskal bat egiten ari direla. OCDE-ren baitan ere, akordatu da, 1,5ko gutxieneko sozietateen zerga aplikatzea enpresei. Eztabaida fiskala badago mahai gainean momentu honetan, eta uste dut orain dela badela momentu horri usteko, eta gainera dago beste elementu bat. Eta da, aurrekontuak igotzen badira, zorpetzearen ondorioz, zor hori gero bueltatu beharko da. Eta horrek austeritate politikak bultzatuko ditu. Orduan, berme bakarra, diru gehiago jasotzeko, baino gero austeritate politikak ez aplikatzeko, erreforma fiskal bat izan behar da, eta hori behintzat mahai gainean egon behar da. Horren ildotik eta Europako funtsetatik tiraka baita ere, gaur ezagutu dugu Bruselak baldintza bat jarri diola Espainiako gobernuari, eta hain zuzen hori da pentsioak nola da zenbatzeko, kotizazio urteak luzatzea, ez? Hori da bat, baina gehiago ere etorriko direla, pentsatu daiteke. Bai, argi dago, hori Europar Batasunak esan du, ez? Kotizazio eremu hori 15 urtetatik 25 urtetara luzatu beharko dela, eta horrelako kontuak nik uste dut egunerokotasunean izango ditugu hemendik aurrera, Europar funtsekin eta austeritateakin lotuta. Europatik egunero dago belarri tiratzea hori, ez da? Gero ez dakit oraino horreri erantzungo dioten, ez zelan erantzungo dioten, ez? Baina dena dela, ez dakit, kezkagarria da, ez? Eta gero beste elementu bat jartzerren gainean ere, Azpiazuk esan du, momentu hau ez dela erreforma fiskalen inguruan hitz egiteko, ez delako momentu ekonomiko horrela esategatik, baina berak ere esaten du horrek gainditzen duela apur bat, eztabaida presupuestarioa. Eta gogoratu behar dugu, herri honetan, 2017an, 2017 kurtso politiko horretan, sozietateen zerga, 28tik 24 jetzi zela, eztabaida presupuestario batean PPek alde bozkatzeko baldintza hori jarri zuelako. Orduan, aurrekontuen inguruko eztabaidak eta negoziaketak bestelako politika publikoa eragiten die, eta historikoki horrela izan da. Orduan nik uste faltsua dela ere, bi eztabaida horiek deslotzea momentu honetan. Faltsua eta interesatua, interesa dagoelako hori beste modu baten lideratzeko. Azkenean, honek zer dakar, pobrea gero eta pobreagoak izatea, lehen esan dugunagatik, ez daukagulako jetxi delako puntu batean, eta aberatsa gero eta aberatsagoak izatea. Eta orduan hor ze gizartetara goaz, ez? Eta hori bideratuta dago, hori ez da berezko datorrena, hori horrela da, horrela dator. Eta Europak esan bat edo esan bestea, gainera ez gaudela jaramon egiteko prest, ez? Ikusiko dugu, etorriko dena, ez? Beste gai batzuei helduta, garraioari ere, begira jarriko gara, hain zuzen Glasgown hartu diren erabakien artean, hainbat herrialdek, hainbat estatuko 34, hain zuzen, diesel eta gasolina autoen estalmenta 2040 urterako amaitzea adostu dute, beraz honek ere pentsarazten digu etorkizunean eazten nolako garraio mota edo euki beharko dugun, ezta? Gogoratu baita ere, Espainia ez dago estatu horien artean, baina bai gogoratu duela gutxi onartu zela, ez, Espainiako klima
aldaketaren legea, eta 2040, ez 2000, ez dakit zen urterako, 50. urterako izan daiteke. Bai, eta Europako Komisioa 2025 Horixe, bai, tarte horietan egongo dela hala ere, ez? Naiz eta akordio honetan ez egon, beraz, horixe, ez? Zein da etorkizuna garraioarekin lotuta eta autogintzarekin lotuta hain zuzen. Badago alde batetik nik uste dut esan duzun bezala estatuena, eta gero badago ere ituna sinatu duten ibilgailu ekoizleak kantua, ez? Esate baterako, General Motors, Ford, Mercedes-Benz, Volvo bezalako konpainia handiak, ere zer esan dute. Horiek, irakurri dudanez, lauren artean mundu osoko ia laurden bat hartzen dute. Osea, ez da bakarrik estatuek hartzen duten erabakia. Hemen ekoizleek ere uste dute zer esan handia, zer esan ez interes handia daukatela, ez? Orduan, hor bat daude, gauza asko daude, aztertzeko eta azpimarratzeko, ez da? Bai, merkatua berriztuko dela, ez? Elektrifikaziorako bide hartuko duela, legia. Bai, nik uste dut esanguratsuna dela, akordio honen baitan ez daudela herrialderi garrantzitsuenak, ekoizleri garrantzitsuenak. Europan norbaitek kotxeak ezkoizten baditu, horiek dira Alemania eta Frantzia, eta ez daude akordio honen baitan. Txina eta Japonia ere ez daude akordio honen barruan, ikusi beharko dugu nola egiten dugun aurrera politika honekin, ze apur bat iruditzen zaik gehiago izan dela komunikazio, ez? Horrelako kanpaina bat, akordio politiko bat, baina, klaro, hemen kotxeko izletan gertatzen dena da, apur bat ekonomian gertatzen ari dena. Eta da, eredu produktibo zaharrak, oraindik, dirua ematen digu, eta eredu produktibo berriak ez digu dirua ematen. Orduan, transito horretan ze puntura arte murrizten ditugun orain arteko inbertsioak eta ze puntura arte, gehitzen dizkiogun bestelako kate produkzioak eta bestelako elementuak. Eta uste dut horretara jokatzen ari direla gehien bat. Bai, eta gero nik uste dute transito horretan edo prestakuntzak ere nik keskatzen hau, esate baterako gure eskualdean, Durangaldean eskualdea ikusten dut hurbilenetik, eta hor dagoen egoera, automozioan da horko izarra. Orduan hori berriztatzea nola egingo da, nola prestatuko da. Horko langileak prest daude edo prestatuta daude, horko enpresa prestatuta egongo dira, gai izango dira horre aldatzeko, horrekenik eskatzen hau. Eta gero baita, ez bakarrik enpresa, bai, tailer txikiak esatako, konpongetak egiten dituzten tailerrak hor, batzuetan txikia dira gure inguruan, horiek prest egongo dira, prestatuta egongo dira epe labur horretan aurre egiteko datorkigunari edo etortzea nahi dugunari, edo ez dugunari nahi dugunez. Eta gero, beste gaibak eskatzen hauena dabe, hor elektrizitatea beharko da. Nola helduko zaigu elektrizitatea, ez? Hor, egun hauetan, ikusten ditudan dorre, itzelok eskatzen haute bere, ez da? Guainez itxaso hori, linea hori, botatzen ari dira, hor, izugarrizko dorreak ari dira ipintzen, basoak, desagertzen baso batzuk, eta lur mankorrak, ez dakit, kaltetzen, eta horrek ere eskatzen hau, esaten dugu, garbia izango da, bai, garbiago izango da, baina era berean ze prezio ordaintzen dugu gero elektrizitatean. Nola da kargu, nola garraiatzen dugu elektrizitate hori, ez? Ni, ez dakit, zurrunbilo horretan daukat burua, ez da? Antolakuntza aldetik ez da ere, ez? Kargatzeko tokiak izan barko dira, hiri buruetan, herrialdetan, zenbat egongo dira, ez? Zenbat kostatuko du. Horre ere, erronka pizten da. Eta nik uste dut energiaren apur bat esfera horretan, atera bide ematen ari zaiola etxeko kontsumoari, energia berriztagarrien bitartez, baina arazo dago batez ere bi eremuetan. Ibilgailuen eremuan, eta oraindik ez da asmatu energia efiziente bat, ze elektrikoak ere oraindik ez daude garatuta, eta gero bigarren eremu litzateke apur bat industria nagusietan, industria handietan, horre ez dugu finkatu oraindik ze eredu energetiko nahi dugun, orduan hori ere ikusi beharko da. Eta gero, bueltatuz lehenengo galderara, nik uste dut pentsatzen badugu gaur egun kotxetara bideratzen den industria guztia mantenduko dela, uste dut ez gaudela oso bide honetik joaten. Ze kotxeen erabilera ere murriztu beharko dugu aurrera goazen heinean. Bestelako ibilgailu kolektibo batzuk asmatu beharko ditugu, edo bestelako mugikortasun eredu bat. Eta nik uste dut ere jarri beharko ginateleka pentsatzen ja,
enpresa horiek kotxeetara, ez? Bideratzen diren enpresa horiek ze bestelako produktu edo bestelako ondasun egin ditzaketen aurrera begirako trantsizio horretan, ze bestela galderak harrapatuko digu zurrumilo horren baitan. Bai, hor, irterari gabeko rotondan sartuko gara, ez da? Baina aztertu beharrekoak direla uste dut, ez? Gainean dagoen gai bada, eta bueno, egokitu beharra daukagula, ez? Zuk aipatzen duzun horrekin ni ados nago, ez? Garraio publikoak eta bultzatu behar dira, eta hortik ari dira bai ekologistak eta lanean eta rebindikatzen, eta garraio publikoa orain dela urte batzu baina hobea daukagu, ez da? Baina, gara, eskualetan edo herrietan bizi garenok komunikazio ona daukagu esate bateko Bilbora etortzeko. Baina hortik aurrera, nola joaten da Durangoko langile bat Larrabetxura adibidez, adibide bat jartzearen. Nola joaten da, kotxez joan da, ez dauka beste moduri joateko, bestela Bilbotin zeharre joan behar du. Gauza horiek ere hasi behar gara rebindikatzen, konpontzen, eta hemen dena daukagu, abiadura handiko trenari begira, edo handiko, edo aspaldi lengunean Ortuzarrek esaten zuena, bizipista bat izango da. Bidegorri bat, bidegorri horretatik ere Bilbora etor gaitezke, Durangarrok ezin gaitezke Larrabetxura joan esan duan bezala, edo Dimara, nola joaten da Durangoko langile bat Dimara, langile bat edo ikasle bat, edo dena delako, biztanle bat, nola joaten da Dimara, ez agurrun. Mendiz joan eskero, atxaren bestaldean daukagu, baina bidez joan eskero, ez daukagu esan dut, gauza asko daude egin beharrekoak eta konpondu beharrekoak, baina albaitarinen konpondu beharrekoak, ez? Ze bestela nahita ez, irabili behar dugu autoa. Ez daukagu beste modurik, ia. Bai, guztiz. Eta hor uste dut, badaudela eredu berriak bide horretan, aurrera doazenak, adibidez, carsharing bezalako plataformak, hau da, oso barrenatuta daukagu kotxe izan behar dela, jabetza pribatuaren beste elementu bat, bakoitzak berea izan behar duela, baina egon daitezke bestelako eredu batzuk kotxea konpartitzeko eta ondasun kolektibo bat izateko kontua horrelako plataformak sortu direnean, izan direla merkatu kuotak irabazteko eta izan direla lan eskubideak desregulatzeko Uber bezalako plataforma bitatez, eta baina eredua bere horretan nik uste dut positiboa izan daitekela, ze ez da ateratzen du esfera pribatutik kolektibora. Bai, eta gero bizikletaren erabilera bai aipatzen da, asko aipatzen da, baina batzuetan ez da erreza bizikletaz batetik bestera mugitzea bide luzea denean eta lanerako denean, eta gainera ez daudela prestatuta bidegorriak bai egon badaude, baina gehien bat nik uste dut, nik ezagutzen ditudan abintza paseorako direla, eta ondo dago paseorako egotea, baina gero egunerokotasunerako, behar izenetarako, nik ez dut ikusten bizikletaz errez mugi gaitezkenik, ez da. Eta gero badago beste kasuak, igual hurbiletik ikutzen hauen beste kasu bat, orain adibidez, Zornotza Ilurreta bizipista bat egingo da, desjabetzeak eta eginda daude, edo martxan daude, baina bizipista horrek hartuko ditu lur emankorrak, ez danak, baina adibidez, hor dagoen txatarreria bat, ikutu gabe ustearren, lurrak ikutu gabe ustearren, produzioan dauden lur emankorrak hartuko ditu. Eta horren aurrean zer egin dugu, isilik, edo jasan, isilik, bai agintean daudenak, bai oposizioan daudenak, mutu geratu dira denak. Eta, txatarreria lasai, bere terreno guztiak ukitu gabe, eta ondoko lur emankorrak, handi joango da bizipista. Orduan, gauza asko dut, ez da ni bizipisten alde nago eta bizikletaren alde nago, ez da eta... Baina den hartu behar dela. Baina den hartu behar da, esan dute, osotasunean jo behar dugu, ez da. Batez aurrekoetan aipatu izan dut, nik kezkatzen hauen gai bada, lur emankorrak, zementoz betetzen ari garela, porlanez betetzen ari garela, eta berdin lehen aipatu dana, Gueñez itxaso, zein bizipistak, eta hor lur oso onak ari gara erabiltzen ez, kaltetzen ez, eta horrek ez dauka gero bueltarik. Eta lurrik ez badaukagu, ekoizten ez badugu, jaten duguna, dena ekarri behar badugu kanpotik,
Hor beharko dugu berriro, garraioa, orduan hor txago derrotan dan bueltaka. Bai, arazo bat konpontzeko beste bat sortzen dela. Beste bat sortzen, hori daukadan keska, ez da? Igual, esaten dut, ez, basarritarra naizelako, lurraren zer hori, kaltetxe horrek keskatzen hau izugarri. Ez nire egokidan, ez ez du lurreti bizi, ez? Baina ikusten dut inguruan, ekoizleak, lurrik gabe geratzen ari direla, eta gainera lur oso onak ari direla porlan ez betetzen, ez? Bai, hemen ere erronka handia eta egiteko asko honi buruz hitz egiten jarraituko dugu, baina baita ere jarriko gara begira Bielorrusia eta Poloniaren arteko muga horretara, ez? Azken astean jakin izan dugu hainbat migratzaile daudela harrapaturik, ez atzera ez aurrera egin ezinik, ezta, eta polizia inguratuta, mugak guztiz militarizatuta, eta gainera gaurkoan ere jakin izan dugu harresiak eraikitzen hasiko direla, eta zer gehiago jakin nahi duzue, Europar Batasunak ere finantziatzeko aukera ere zabalik duela, ez? Harresi horiek migratzaileen igarotze hori ekiditeko nolabait, berriro ere politika hauek aurrera eramanez ikusten dugu Europa, eta berriro ere esan beharra dago migratzaileak ez atzera ez aurrera hor daudela, azken egunetan 9 hil direla gainera. Nola ikusten duzu egoera? Uste dut Europak ez daukala migrazio politikarik ez bada harresiak sortzea eta horrelako politika publikoa martxan jartzea. Hor daukate agentzia Frontex izenekoa eta horiek jartzen dituzte martxan, baina bai Poloniaren mugan hau gertatzen denean, Maroko eta Espainiar estatuaren artean gertatu denean, Greziarekin gertatu denean, ez da beste kasu askotan. Hemen mahai gainean daukaguna da 21. mendeko diplomazia, eta diplomazia horretan migranteak bilakatu dira arma bat. Zaki goratzen zareten, baina Maroko eta Espainiar estatuaren artean ere Marokok Espainiar estatua presionatu nahi zuen migranteen uholde batekin edo migranteak erabilita jopuntu bezala. Orduan, mahai gainean daukaguna da krisi humanitario bat, geopolitikara bideratuta dagoena. Eta zentzu horretan uste dut, karta guztiak jartzearren mahai gainean, Europar Batasuna ere ari dela oso defentsiban jokatzen eta ez ofentsiban jokatzen. Ofentsiban dio, apur bat, benetan arazo estrukturalari aurre egiten eta politika publikoak migranten alde egiten. Zorain, lehentasuna izan barko luke nire ustez, muga horretan dauden pertsonei irtenbide humanitario bat ematea. Eta hori, momentu honetan ez da lehentasuna. Lehentasuna da muga jartzea eta apur bat Poloniaren ikuspegi nazional hori defendatzea. Bai, zeharo, adeus nago ez. Nik uste dute irudi horiek azkenean ikusita ere, ematen dute hotzikara ikaragarria, ez? Baina esaten dugu, negua dator eta oinetako bidaliko ditugu Greziara, ez? Eta, bai, ni bere parte hartzen dut olako kanpainetan, baina azkenean esaten duzu, honekin zer konpontzen dut, ez? Baten batek, igual, katioska batzuk erabiliko dituela, baina hori ez da konponbidea, ez? Aratzago joan behar dugu, ez? Gaude, ipintzen tiritak ipintzen gaixotasun handi baten ipintzea bezala, ez da? Eta zuk esan duzuna hor behar da beste politika bat, beste kontzientziazio bat eta beste buelta bat eman behar zaio horri, bestela azkenean nora goaz, ez? Nik bertatik bertara ikusita dauzkat, adibidez Sahararrak nola bizi diren, ez? Marrokok jarritako arresi horren ondoan, ez? Eta, horrek ematen du tristura ikaragarria eta ezintasun bat bezala, ez da, zer egiten duzu honen aurrean. Zerbait egin behar dugu, baina zer, noiz, nola, ez? Kuriosa da baita ere ez, nola komunikabide batzuek ematen ari diren honi buruzko informazioa, ez? Badirudi gehiago zentratzen ari direla Europar Batasunaren eta Bielorrusiaren arteko kamika horretan, ez? Krisi geopolitiko edo diplomatiko horretan, eta hasten direla guztiz atzean dauden pertsonentaz. Bai, pertsonak ikusten ditugu hor, erudi batzuk ikusten ditugu, baina gero hortik aurrera, gurean ere zer egiten da horren aurrean. Eta badago ere isiltasun komunikatibo bat, Polonia jarri digu 3 kilometroko horrelako espazio bat, komunikabideak ez joateko muga horretara filmatzeko eta jakiteko nola dauden pertsona migranteak. Eta gero dago beste elementu bat, eta da Polonia erabiltzen ari dela hau apur bat Errusiaren kontra joateko. Eta dago mantra bat, ez dakit, apur bat mendebaldean esaten duna Lukashenko, Bielorrusiako presidentea, Putinen zerbitzura dagoela. Eta ez da horrela, azkeneko hauteskunde presidenzialetan, Bielorrusian gertatu ziren azkeneko hauteskunde presidenzialetan, Errusiaren kandidata, Errusiaren babesa zuen pertsona beste bat zen. Orduan, nik uste direla apur bat mugimendu regionalak blokeen arteko lehiak baino. Eta hor Poloniak esan du, jasan duen
erasorik larriena dela azkeneko 30 urteetan. Orduan, badago nolabait ere trinkotze nazional bat eta trinkotze erreakzionario bat Poloniaren baitan. Eta Polonia ikusi dezakegu, Bielorrusiara ez, baina Polonia ikusi dezakegu ez dela giza eskubideen defendatzaile sutsua abortorekin gertatzen diren gauzengatik eta bestelako mila gauzengatik. Ultraeskuina oso indartsua da, orduan elementu horiek ere sartu behar ditugu analizian. Amaitu behar da, beraz, nahi baduzu zeo zer esan harin amaitzeko, bai? Batzuetan orokorrean hitz egiten dugu, baina kasu horietan emakumeen kasuari arreta berezia jarri behar zaiola uste dut, ze emigranteen egoera gogorra bada, are gogorragoa da emakumeentzat, ez? Bi aldiz jasaten dutelako egoeraren gogortasuna edo... Eskerrik asko ekarpen horrengatik, zinezai garrantzitsua eta batzuetan ere azten dena azpimarratzea. Eskerrik asko, Marisa Barrena eta Mikel Alvarez gurean izateagatik. Eta tarte bat eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suárez lankidearen eskutik. Ondo izan. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, zun modura, gourmet modura, edo Bloom